Gaur, helduen egoitzetako langileak lanuzteak burutu dituzte, salatzeko hitzarmen negoziaketa blokeatuta dutela patronalek, eta adegi aurrean gaude konzentratutak, eta gero Matia aurrean ere konzentratuko gara, patronalen gehiengoa direlako eta beraien erantzunkizuna salatzeko. Beraiek erabaki dute mahaia blokeatzea, ez dute ekarpenik egin, ez dute langileen egoera eta baldintzak hobetzeko proposamenik egin. Eta era berean, Gipuzkoako Diputazioa ere salatu nahi dugu, bere erantzunkizuna delako zerbitzu hau eta langile hauek pribatizatutak mantentzea eta pribatizatzea. Horregatik laben aldarrikapenak mahaigaineratu nahi ditugu, alde batetik ekiparazioa langile publikoekin soldatetan, langile publikoak garelako, zerbitzu publikoa delako eta publifikatu behar delako eta publifikatuko dugulako zerbitzu hau. Bestalde, partzialtasunarekin ere amaitu nahi dugu, prekaritatean iturri bat delako, eta ratioak, ratio itogarriak direlako, eta ratioak hobetu behar dira bai ala bai, eta hortan Diputazioak eta Eusko Jaurlaritzak erantzunkizun zuzena daukate.